abestu, etxan, nirtxan mot. Bazuan abestu esan dizen, etxan, eta baita zuen bakizu esatik alde, naturaren edertasunaz gozatzeko. Ez haizu iruditzen inurritxo! Eta zu? Zezabitz lan, etorri abestu dezagun! Ez duz ikusten lanean nagoela. Bai, ohartu naiz. Ondo da, lanean zaratu. Inurritxo, ikusi, ze egun zoragarria! Utsi lan eginari eta honera nire gitararekin abestuko dugu. Ez duten. Nik lan egin behar dut. Baina, inurritxo, abesten zure lana errestuko du. Gauza bat bakarrik egiten lani. Gauza bat. Ze gauza? Laguntxo maite. Abesti bat abestuko du. Zer iruditzen? Oso ondo! Ez dut abestirik. Nik lanean jarraitu behar dut. Baina, zun, esan dituan bizera, nik abestet zure lana errestuko du. Eta gainera, behitu, batitza abestuko du. Me gustaste el vago. Me gustaste... Alperaren astea berdina da. Badakitze abestuko izuen. Kontatuko izuen gauzatxo da? Oso txikia duzuna. Nik amez polit bat nintzen. Txikia duzunean, bakitze zera beste nuen. Zoria nintzena.